Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, monomioen adibide bat ikusiko dugu. Ariketa honetan hurrengokoa egin behar dugu. Monomio bat ematen digute eta bere koefizientea, zati literala eta maila kalkulatu behar dugu. Koefizientea zer da? Hau izango litzateke gure monomioa eta koefizientea hau da konstante dun zenbaki izango litzateke. Hau da, irua. Irua beti konstante mantentzen da. Irua beti irua izango da. Baina demagun, B adibidez, bat aldagai hartu dezake, hiru aldagaia, bost aldagaia, nahi dugun aldagaia. Beraz, koefizientea, konstantea. Hiru. Zati literala ze izango litzateke? Aldatzen dien baloreak. Hau da, hemen B eta C aldagaiak aldatu daitezke. Hor lehen esandakoa, bat, 0, bi, bost izan leike. Beraz, zati literala, bi berbi, C izango litzateke. Kontuan izan behar duzu eta gogoratu behar duzue, bi berbi hau zati literala dela bai. Horren barruan sartu behar duzula. Ez duzuela jarri behar adibidez, BC bakarrik, bia ahaztu. Ez, barruan jarri bida. Maila zer da? Zati literalaren demagun berretzaileen batuketa. Hau da, hemen berbi daukogu eta hemen izango litzateke C berbat. Beraz, maila izango litzateke bi gehi bat. Hau da maila, hiru izango litzateke. Hurrengo adibidea, koefizientea. Minus bederatzi A isa beriru. Koefizientea zein izango litzateke? Ba, konstante mantentzen dena. Hau da, minus bederatzi. Zati literala zein izango litzateke? Pues, aldatzen den zenbakia. A isa beriru. Beraz, maila, hemen, bat izango genuke, bat gehi hiru, lau. Hurrengo adibidea, bieren A, B, isa beriru. Koefizientea konstante mantentzen dena, bi zati hiru. Zati literala, A, B, isa beriru. Hemen pentsatu behar duzue, kasu honetan bakarrik bi aldagai izan ditugula, hemen hiru. Bost aldagai baldin badaude, hemen WZT baldin badau, hemen bai jarri behar dutugu. Eta gogoratu oso garrantzitsua berretzailea jarri behar duzuela. Maila zer izango litzateke, hemen bat izango bagenu, eta hemen beste bat, hiru gehi bi, bost. Hurrengo adibidea, 10 A berbi. Koefizientean konstante mantentzen dena. 10. Zati literala A berbi. Eta maila, berdin, hemen bat izango genuke, beraz, hiru. Azken adibidea, minus 0,5 A berbi, isa beriru, B berbi. Koefizientea berdin, minus 0,5. Hemen frakzio moduan jarrita daukogu, eta hemen ez. Hemen zenbaki arrunten dan. Zati literala, A berbi, isa beriru, B berbi. Maila, bi gehi hiru, bost, gehi bi, zazpi. Beraz, ariketa ikusten duzuenez oso zaila eta oso agure egiten da. Gogoratu, koefizientea konstante mantentzen dena dela, zati literala aldatu daikien aldagaiak, BC lehen kasuan, eta azkenik, maila berretzaileen batuketa dela. Gogoratu, zati literala jartzerakoan, garrantzitsua dela, goiko zenbaki hau da berretzailea jarri behar duzuela. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikustegatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.